Bueno, egunetik egunea neska bai heldu bai aur kirolari gehiagabe, mugimendua dago, bai kaletan, bai pista barrutan, bai urutan, edo zinan horretan emakume gehi ikusti egunetik egunea. Eta azkenen emakume zela, ba, bostasun bada, ez? Azkenen emakumeen arte, ba, motivazio hori daka, alaitasun hori daka da. Eta, bueno, azkenen ekipo bat ditezu emakumeen artean, eta ba, bat abezkei pixkat pikatu, eta helmuga berriak iristeko neurri hortan, ez? Jo, ba, kirolak azkenen sentimentu asko aportatzen dizkit, bai askatasuna, bai independentzia, bai azkenen ere burua nola nahi duten iritsi ez, eta ikustia ba, kapazan izela, eta azkenen sentimentu hori nik uste gauza gutxitan sentitzezula. Osa, sentimentu oso polita da, ez jartzia objektibo bat eta bertara iritsi da. Ikustia zurekin bateare bai, bakume gehiago objektibo orte iristen diala.